Ba, egitea esan, ez dakit, oza, oinarteko politika etxeko moduak ez jataz guzta, orduan politiko eredu bat, ba, ezingo nizuk, esan, hemengoa behintzat. Oza, niri adibidez, asko inspirau izan dira, ba, Mandela bezalako politiko batek edo Gandhi bezalako politiko batek. Gandhi precisamente politiko esan izan, baina bai izan zen oso eragile politikoekiko. Orduan, geixen inspiratzen jana bintza da, pertsona batek bere bizitza berak sinisten daban zozer gaitxikan ematia eta gainera eredu izatia eta nolabait esperantza hori eta irribarre hori sekula esgaltzia eta bere ideiekin koherente izatia eta beti ere ba, justizia sozialean oinarrituta, guztientzato aukera ezberdinen alde burrukatuta. Azkenean, egunerokotasunean txikitatik erakusten dizkiguten baloriak praktikan jarrita, baina nolabait praktikara eraman da, eta ez bakarrikan izatea bai, danok izan biha gera simpatikoak, majoak eta pertsona honak, baina benetan lanian hasten geranean galdu, ez? Nolabaiteko esentzia hori eta desentendidu helburuetatik, eta orduan nik izango nahan gutxienez, gaur egun ez dakit dauan hemen behintzat Euskal Herrian eta Estatu Espainiarrian berez, inspiratzen nahuanik.